Lichtern schwarz und braun, die Seite verliert zum Schauen. Und wenn sie schießen willst, dann musst die auf. Bueno, jofte dago gehiago, Suedia hegoaldian, hego mendebaldian, pixka Gotemburgotik ekialderutz botata, oso berde dana oso umela, eta natura askota dauke. Bai, Santa Lucia unian itxen dabe. Bez, atatzabe neskatia bat jantzitxa txuriz eta hola, piston jantzi politxekin eta karroza moguan, hemen, igual erre, unian edo itxen dan bezala. Hor, Santa Lucia unian itxen da. Suederak ez dautu ditut jolegan. Mostro diaztenean hor dian munduko pertsona sozialienak eta jatorrenak. Aupa eki, zer moduz? Apa eneko, ondo. Mintxe, ja etxian berriz. Hori da, Gabonak atejoka eta Suediatik Bergarara jau barri, ezta? Bai, justu aurreko asteazkenean heldu berri. Dana ala, Gabonen ostian berez buelta enbiozu, ara? Bai, buelta biharra daukat. Zertara? Asignatura batutako, ikasgaietako aurkezpen batzuk eta lan batzuk bukatzea. Justo kasualidades bidai baten kanpoan genderian, aurkezpena datako zian, da ezin izan inunin, inbiako ditut urtarri hasieran inbiako ditut, baina eta garazoi, bero jase ditxuan buelta berriz. Gabonak aipatu ditugu, ez dakit, zelakoak dira Gabonak Suedian? Gabonak askoz, ja gehitxo hauen petit komite hor, eta hemen Euskal Herri xandoko moan, egun osoak kalian hor, gagiruan egon beharren eta hori ditia gehixau, familixakin egotia danak gehixau, etxian afaldu eta lasai egon eta gutxi, baina gehixau mantentzen dabe Gabonak familixak giruan, estrukzioak gehixau. Eta berezitasunik badako jango Gabonek? Hemen egiten ez ditugun zerbait gauzaren bat egiten dago? Bai egiten dena beti bentan herrixan Gabon hasieran egiten dabe kanta, umiak hartzea koruan kantatzeko herriko plazan, eta Gabon kantak abesten oten dira umedanak. Gabon aurretik ez da guke atez-ate joka ibiltzen ginen bezala dirua lortzeko horrek plazara juten dira eta abesten dabe bertan, eta doainik itxen dabe. Abenduaren 13an da ustot egun berezixa eurendako? Bai, Santa Lucia unian itxen dabe. Bez, atatzabe neskatia bat jantzitxa txuriz eta hola, piston jantzi politxekin eta karroza moguan, hemen, igual erre, unian edo itxen dan bezala. Hor, Santa Lucia unian itxen da. Eta itxabe hor despilia itxen dabe eta hor mantentzea. Eta hor banatzen da dituzte boiuak eta jateko. Eta kafia o ardau berua hortik Europa ekialde iparraldean tipikoa dana. Zeure esperientzien zentrauta, jofe izeneko, jofe esaten da? Idatzi bestela egiten da, baina zela esaten da? Udalerri hortan egon zara, ez da? Jofte neon naiz. Jofte dago gehitxau, Suedia hegoaldian, hego mendebaldian. Pixka Gotemburgotik ekialderutz botata. Udalerri xa 50.000 biztanlekoa da, orduan, baitxa ez da munduko hauzaik txikixena, baina izateko hori herri universitario bat, pixkate igartzen da, ez dala hiriburu nagusi bat. Bertan ez da asko aldatzen, hemen aurkitzu aldozun herri batetik, bai geisha, igual zabaleran askoz geisha daukala, deko zabala dalako. Eta ez dare, adibidez, Suedian ez dare herri normaletan eta ez dare edifizio oso altuak bez. Tope, etxiak edianez eta eraikinak edianez, tope 3 pixukuak dauzen zentupen bat, oso laua dala zentzazioa. Eta aparte Suediak oso laua da, orduan, dana ikustu zuen. Hori da, paisaiari dagokizionez eta oso laua eta ze da, baso ingurua edo? Bai, oso berdia. Eta nik hori ikusi nean, lehenengo unian aldu nintzanean, Gotemburgora trena hartzeko jofderriak juteko. Ijau nintzen lehiotik dana. Hemen antzea super berde, oso berde dana oso umela, natura askota dauke. Eta nahikoa respetatzen da hor natura eta basua eta mendixak. Baina baitxa hori, harritxuz ostan dana laua zala. Laua, mendixa dira gutxi batzuk, eta oso txikixak izaten normalian. Horko paisai ez da inguru ez gain, bi hiri nagusixenak, bat bentzat Gotemburgo da, horre ingurukua, eta bestia Estokolmo, Suediako hiriburua, ez dakit ezauketako aukera ikuiozun? Bai, eukin jun aukeria bisitan juteko. Eta Estokolmo bai da, asko, hiri moman oso politxa da, asko guztau jade
kuriosidadea irla asko bezala osatzen dela Estokolmok irla bastantek, eta duan mordua zubi dauz herri osotik ziat, hiri osotik ziat. Eta nola sepatzen den alde zaharra, alde berrixo batzuekin. Eta baina mutaren sentzazioa da, hiri moderno txoa bat, pixka betxa respetauz alde zaharrak eta erdi tradizionalagoak. Eta Gotemburgo? Bai da famosua Gotemburgon Gabonetako azoka. Ez dut aukeria juteko, baina, eusko famoso naukena da Gabonetako azoka eta baitxa dauke atrakzio parke bat. Juteko daukatela pendiente. Hiri moduan normaltxua ba. Ondo, eta gainontzian, bestelako bidaiarik edo markadutzun bidaiarik? Bai, igual gehixen markadoztan izan da, azken egin dutena Laponiara junginean, justo aurreko dala bi aste. Laponiara hori igual gehixen markadoztana. Gero baitxa lehenengotarikoak ginen Rigara junginean, Letoniako hiriburura. Gero baitxa Estonian egon ginen eta ginen Finlandia Helsinkin, Dinamarkan Kopenhagen asko gustatu batela, eta Polonian Gdansken egon gabaitza. Baina hori, gehixo gustatu jatena Laponiana. Kuriosidade gaitxik eta nola dan, justo lurra eta nola dan, dana elurtuta, kristonotza, aurora borealak eta beha ikusten, edo magika hori. Kontaien duzunagatik, ederrak izan dira hilabete honek, zela deskribatuko zeke? Ze esperientzia? Erasmusa deskribatzeko askia izango nahan askia, nukalako besta klase askoik bez, eta pixkatin dut nik nahi nebana. Eta lagun berrizak ezautu, jende berri asko, munduko tokiarenetakoa, mundu asko ezautu, herrialde berri asko eta hitz horrekin, askia eta divertigarri. Esan duzu mundu daneko jentia ezautu duzula, suediarrako ezautu dituzu edo zelakoa dira? Suediarrak ezautu ditut, baina suediarrak ezautu ditut joregan. Normalian suediarrak dira oso lasaixak, lasaixak biharrean gehiago eta bere munduan ibiltzen dela eta zuk ez bozu berba itzen suediar batekin berak, zeurenik egotula berba egin. Duan, pixkat komplikau itzen da esagutzia suediar jendia. Eta kaliazia normalian. Baina, pixkat saiesten dabe interakzio sozial gehixenak ez botzua ezagutzen, saiesten saiatzen dira. Baina, Moskolo diaztenean hor dira munduko pertsona sozialienak eta jatorrenak. Bestela oso xurrak dira, oso xurrak. Korau itxotzue bere etxeko gura eta erabiltzen bozuta. Oso potentia hori. Eta hizkuntzai dagokizunez, hitz bat beste ikasi dituzu? Ikasi ditu gehixen bat, hitz tipikoa, kaixo eta esatia, hei dua dela agur, tak, eskerrik asko, tak samikia dela, esker mila, asko gehixau, fika ez dautena kafia hartzean eta dela, gero supermerkagoan gauzak erosteko eta kiklin, goi askua, ost, gaztaia eta alaxe. Eta ikuste zara zu hor, Suedian, bizi izaten? Esperientza moan ondago, baina horren nintzen bizitiko. Nor zoratu ingo nintzen. Kaleko bizita soziala eta ondo bizitueko. Dana ala oin esan dugu moan, buelta bengo zara, eta gero behinbetiko etorreko zara berez etxera, ezta? Urtarria erdipartean bueltatzen eserian, gehixau lehenengo toma kontakto berriz etxiagin eta normaltasunera berriz bueltau. Gauza batzu lotu biako itxute unibertsitatean eta gero baina zehitxoan ere gradu bukarako lanakin hasi beharko nez. Ederto eki, mila esker, placer bat, ondo segi. Bai, zuei, eskerrik asko zuei. Gero arte. Vale.